nolako eztabaida sortzen ari da Netflix plataformaren inguru. Zergatik, plataforma honek ez du utziko bere kontuak elkarbanatzen, pantailak elkarbanatzen. Zer usten du jendeak honi buruz? Antza Netflixek ez dauka diru askorik. Bale, Netflixek pantailak elkarbanatzeari usteko alde edo kontra? Kontra. Zergatik? Iruditzen zaidalako kontu bat pertsona bat koitzeko diru asko gastatzen duzula eta nik uste Netflixetakala ikuspuntua gehiago dirua irabaztekoa kultura eta... Bezalakoak elkarbanatzekoa. Bai. Ezta? Bai. Kontra. Zergatik? Garesti bateko atetzen zeigulako. Garesti hau. Bai, hiru familien artean dako hau, orduan garesti bat atetzen zaigu. Usteai kontra. Zerretzen aldizu erabaki honek? Ez, osea, ez dent asko erabiltzen ez da, baina, bueno. Orduan ez dizu eragiten. Bai, eragiteit, baina, bueno, ez asko, ez da. Netflix erabiltzen duzu? Bai, baina gutxi. Ez, enpresa erabaki bada eta berai jakin gute zeiten dute. Beraien derecho dakate. Amorra ematen dit, zeren eta justua. Zergatik uste duzu egin dutela? Diru gehiago irabazteko edo kompetenteagoak edo kompetentzia handiagoak edukitzeko. Dirua galtzen ari delako eta kontu asko partekatzen diela eta orduan erabaki du hori moztea. Telesail eta pelikulak eskaintzen dituzten plataformetatik zein da gehien erabiltzen duzuna edo zure gustokoena? Amazon Prime edo Netflix. Edo gero tarteko HBO zerbait hartzen dugu, baina hori. YouTube gehi erabiltzet, o beste batzuk nola musikenen nahon, pues musika entzuteko da. Nire gustokana Trash Player eta hor ikustezaket Antena 3eko lehengo pelikulak eta telesaiak, adibidez, pues, fisika, kimika eta horreko gauzak eta asko gustatzen zaizkit. Orduan, zuk pelikulak eta telesailak asko kontsumitzen dituzu? Bai, baina, osea, asko ez, pixkat, lo justo. Zuri erabaki honek oraintze bertan, esan duzu badaukazula plataforma, asko eragiten dizu? Ez, gehiegi ez. Alan dabe, ez datzu gustaten. Ez, gehi horrendu behar dugu, gauza bera edukitzeko. Niri bai, zeren nire osabekin partekatzen dut kontua eta orduan ez dakit zer egingo dugun. Netflix bezalako plataforma bat izango bagendun euskaraz, zuk ordainduko zen du? Segurazki ez, zatik Netflix erabiltzen dugu ingelesez ikasteko. Ingelesez jartzen dugu, ingelesezko subtitulokin, da azkenean ingelesezko klase zea dira, gratisak dira. Bai, nik uste dut bai, zeren bertako produktuak apoiatu behar ditugu eta orduan ordainduko nituzke, bai. Bai, ez bai. Zein da ikusi duzun euskarazko azken pelikula? Ez dakit, ez naiz goatzen. Azken telesaia? Ba, ez dakit. Gabonetan beti jartzeute etxen, ba, igual, herritxek inferno handi batzutan ikustet, baina, ba, ez dakit. Oain ez naiz goatzen. Hola, azkena, ez dakit. Euskaraz, ba, ez dakit, baina telesaia goatzen. Ba, pelikularen bat izendatzeko euskaraz? Euskarazko plataforma behar dugu lagunok. Bai.